Churup, churup, chup. Chup, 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 churup, Bazkaltzeko ze aukera, zerronik aldakepa, 15 euro bokadilloa, urrezkoa izango da. Ta eguneko menuan, herrielentzako amua, begi erditruk plato ziztrin bat, traintxuran atzokua. Begira diruzakua, daukat nahikoa gorpua, hegaldia 20 euro ziren, 80 aire portua. Bidaiatzea desio, diruak 15 sesio, aireportua bilakatu da, gutxi batzu negozio.